lasai babaz, denak txundituta utziko ditukik. Bai, arrazoi dun jatorrika. Ea ze moduz hartzen gaituzten ire konpatriotek. Tira, danoka nafarrak ez da? Batzuk gehiago egoiz. I see a little silhouette go up the man. Scaramouche, Scaramouche, we did the thunder. Go thunder, bottom lightning, very, very frightening me. Galileo, Galileo, Galileo. I'm just a poor boy, nobody loves me. He's just a poor boy from a poor family, sparing his life from this monstrosity. Easy come, easy go, if you let him go. Bismillah, no! Kakazarra, behitu, polizi basko espainolak. Arrastion, kotxeko agiriak eta zuen dokumentazioa, mesedez. Itxaron pixka bat. Ikusten, ze gizalegea, ze edukazioa. Unetxo bat eta alde. Nahi ez topatzie alare. Miren Begoña Egilos, Goizeder Arandigoyen, Raimundo Francisco López de Abetxuko Ruiz de Zárate, zu pataterua ez da. Íñigo González, ze euskalduna zure abizena, Nora zoazte? Ba, kontzertu ematera, altxasura. Musikariak, nik akordeoia jotzen nuen txikitan. Ta ze musika egiten duzue? Niri gustatzen zait, La Oreja de Van Gogh. Barroke! Zuri ez dizut galdetu, Rulos. Behitu, roka egiten dugu, baina pixka berantkoaz, Ulertzen dut, Pampoxa. Segi aurrera eta ondo ibili. Gero arte. Ikusten, ze gizalegi, ze edukazioe. Rulos esan dik eta. Mekauen, Guardia Zibilak nahiago ditut. Hori tipo lerdua. Gainera goizekin saiago ez da baligatzen, bai ez da? Isilik egon nahi patatas, Isilik egon nahi. So you think you can stop me, the speed of my eye? So you think you can love me and leave me to die? Whoa, baby, can't do this to me, baby. You're just gonna get out, you're just gonna get right out of here. Nafarroa, bazen garaia, aio zipaio, hemen ez digute kontrole jarriko. Kakazarra, behitu, Guardia Zibilak. Arration, kotxeko agiria eta zuen dokumentazioa, mesede. Ixaron pizka ba. Ikusten, ze gizalegea, ze edukazioa, unetxo bat eta alde. Isilik egon nahi patatas, Isilik egon nahi. Miren Begoña Egilu, Goizede Arandigoiotie, Raimundo Francisco López de Abetxuko Ruiz de Zárate. Ode, macho, zuri ezaizu buruan argazkian kabixen. Eta Íñigo González, bitu, como un servidor. Nora zoazte? Ba, altxasura, kontzertu ematera. Musikariak, nik gitarra jotzen nuen txikitan. Niri gustatzen zait Melendi, eta zueire bai eta. Eta ze musika egiten duzue ba. Barroke! Zuri ez dizu galdetu burua hondi. Behitu, roka egiten dugu, baina pixka bat berantkoaz, Ulertzen dut, Pampoxa, ulertzen dut. Segi aurrera eta ondi bili, gero arte. Harrigarria, ematen du marmotaren eguna. Aizu, zuk baduzu anaiaren bat. Anaiaren bat nik,
Baina zu tontua zara eta, buru handia eta tontua. Hala, haixi denak kosetik eta atera poltsikoetan dakazuen guztia. Beitu, hatxisarritxo bat, pegatina terroristak, hau dena ilegala da, eta guk hartuko dugu. Ta zu buru handi kondoiak, marrubi zaporekoa gainera. A ber, iraungitxe fetxa, iraungitxe, azte hisa. Neuk hise egiten dut euskera de puta madre. Ze uste duzu, narriutan egingo duzu laltzazun? Alde intxasue azkare mendik, Babas, gaur zure markak puskau dozuz, baina nori bururatzen jako. Ta orain petardoik errebarik hau osuan. Hazi kabroiak, seguru beraiek erreko dutena. Duda ite aldek. Por cierto, ire kondoiak epeak hartu izkik ez da? Ba, ea zer egiten duken Nafarroan, magiko? Txoritxua, etxian gorde? Ai, la gaixue pakin, gaixue. Eskerrik asko bego, eskerrak zuri, ze aurreko kabroi hoiekin. Mez eta guan, haua ez isteatik. Nothing really matters. Anyone can see. Nothing really matters. Nothing really matters to me. Aupa baserri? Joe, uste nuen etzinetala iritsi behar. Bi kontrol pasa ditugu eta, en fin, soinu probak egingo ditugu orain. Bai, gero afaltzera eta kontzertura. Hori data? Zuen lehen kontzertua da, ezta? Bai, eta altsasun, ohore bat aizu. Berdin? Kanta honen letra gure artista begok egin du, eta munduan dauden xurik ederrenei eskainita dago. Izarren hautsez, sorturi... Haze sasoiak Lady Mary, tabernaketan, kaleak zutan, guardia zibilak bibotearekin. Ez aldizu horrei minik ematen. Bueno, hauetan atera, mozkortu, arropa guztiak hor zigarra usaiekin, eta baten batekin bukatu ezkero, ia tentegoan ezirik. Bai, guk horrela ezagutu genuen elkar. Horrela izan behartzen da, elpela. Eta orain ondo ikusten alnauzu. Zer liluratu zintuen, nire adatx luzeak, nire euskara garbiak, nire zilindrok. Xelebreaz. Xelebrea bakarrik. Eta aire zimentzen. Ai, nolakoak zeaten mutilak, zuen pititoekin. Pitito edo pitote. Naiz zaitut haiekin, mundu ederrenean, buru jabe eta zamu. Maputxea den lurraren txako hazia, iratzarreko arean irabazia.